Gaur Lesakan gaude, gaurko etapa bizibideri buruzko saio bat izango da. Bizibide zer den, zertarako antolatu duten, zein den bizibideren helburua, horretarako itsaso alkaldekin hitzordua izango dugu, eta berak kontatuko digu bere nondik norakoak. Así que etorri berriro nerekin, eta espero dut gustuko izatea. Pues papá González. Bueno, Itxaso, egunon, berriro nerekin elkartzeagatikan hemen, Lesakan gaude, aukerrez banago, eta erraziazu Itxaso nortzaren edo zer lotura duzunzuk Lesakakin? Bueno, ni Itxaso naiz, lotura zuzena duz Lesakakin, ni Lesakarra naizelako, eta orain hemen bizi naizelako ere, eta intentzia delako hemen denbora luzez behintzat bizitzeko. Eta horixe, lotura hori da nire lotura herriakin. Beti bizi izan zara Lesakan, badakizu nik, hau Nafarroako bizikleta ibilbideen txoko desberdinak bilatzeko intentzioakin grabatzen ari naizena da. Eta etorri nintzen lehendabiziko etapa bat egin genuen Behobiatik Lesakara, eta ikuste duzunez bizikleta nerekin dut eskutan. Zu Lesakarra izan ta, mendi zinguratu egon ta, bide berdea horri izan ta, Bidasoako bide berdea izan ta, zuk lotura izan duzu txikitatikan bizikletarekin, erabiltzen duzu bide berdea, baduzu zerbait ere lotura? Bai, nik uste herri txikitan bizi garen gehienak betitik izan dugula bizikleta bat ondun alde batetik bertzera joateko hori, bai. Osea, txikitatik
leku guztietara joaten nintzen bizikletan, lagunak eraunten nintuen atzinin, eta beti bizikletan hori bai. Eta bidasoko bide berda bai ibili dutela deixentetan, eta tarteka joaten naiz horti buelta bat ematera, mendin ja gutxiago, zerbait ibili izan naizela, pues bueno, aprobetxatuz ere gure inguru hau, ez gehiagin, bai, buelta batzuk ere menditik ibilitu. Solastuz pixko bat, bizikletakin zerikusia duena lesakakin abertze lotura izango den, badago lesakak badu lotura zuzena bizikletakin, antolatzen dituzue edo antolatzen dute lesakakoak olako ekitaldiren bat bizikletakin? Bai, egiarran lesakak beti izan du harreman agitzestua bizikletan munduakin, eta nik uste lesakarra nuitzek maite dutela bizikleta eta bizikletan ibiltzea. Eta orain, lau urteko ibilbidea duen enduro zentro bat dago lesakan ere, bizibide izena duena, eta hori udaletik kudeatzen dugu. Eta da, hori, mendiko bizikletan ibiltzeko ibilbide sare bat eskaintzen duen zentru bat mendiko... Bai, egia da ni, etorri nintzenean Behobiatik egin nuen etapa hori, Behobia bera eta gero lesakan bukatu nuen etapa horretan, egia da ikusi nuela kartel bat bizibide, eta erran nuen, horretaz, entetu behar naiz pixkot gehiago, aber zer den, eta nik uste dut, arrautu dutela pertsona hona, zuk niri esplikatuko jazu aditzon gimion, hori utziko dugu pixkot alde batera momentuz, badakit lesakan antolatzen diela mendi bizikletako olako urtero egiten da ekitaldiren bat, horreri buruz badakizu zerbait ere, urtero egiten da, edo 2 urtetik behin, hori badakizu zerbait ere? Betigaztek antolatzen du betete itzuli bat, eta nik uste urtero egiten den zerbait dela, eta gero enduro lasterketa bat ere antolatzen da. Hori dago bizibideen barrenian sartua, ez? Hori dago bizibideen barrenin, antolatzen dugu bizibidek, eta hori urtean behin egiten da ere bai. Aipatu bezala, erran duzu, eta lehen erran dizut ere bai, kartel bat ikusi dutela nik bizibide deitzen den zerbait. Zuk erran duzu hori dela, enduro bizikletakin edo zentro bat ibiltzen dela bizikletakin hemen inguruko horretan. Esplikatu pixko bat bizibide, gero galdetuko dizut, aber kudeaketan horrek egiten duen edo zeinek antolatu du, baina zer da hola hitz gutxikin bizibideko proiektu hau? Ez dakit hitz gutxikin azertuko duten, bino saiatuko naiz azaltzen. Bizibide proiektua da, udalak kudeatutako proiektu bat, ikusita gure inguruak ze potentziala zuen ibilbide hauek egiteko orduan, eta Nafarroko gobernuko diru laguntza bateri esker, lesakako udalak, Basque MTB enpresak eta herritar batzun hartin, martxan jarri zuten proiektua, pixko bat, kirola, bizikleta eta turismoa sustatzeko helburuarekin. Hori da. Auzolana ere suposatze dut ere bai egondu dela, ez? Hemen lesakarrak batez ere, edo erranduzu ere bai Basque MT ere bai hor sartua dagoela. Ez, herritarrak ere bai lagundu izan dute, zeren hor mendiko ibilbidea da, ez? Mendi bizikleta, enduro modalidadea da gehiago mendi jeitxierak, ez? Edo horrelako teknikoak, ez? Bai, hori da, hasteko auzolana eta herritarren laguntza ezinbertzeko izan da proiektu honetan, haiei esker eta haientzat ere bai egintako zerbait da, eta urtintzear egiten dira auzolan desberdinak, mantenumendu hortan ere laguntzeko. Ikusi duzue lesakako, nik uste dut horrelako proiektuak eta horrelako aukerak ematea ere bai, turismoa bultzatzen du, ez? Honat jendia etortzen da, badak ja zabaltzen ari da gero eta gehiago horrelako proiektu bat dagola, ere bai, edo horrelako aukera bat. Nabaritu duzu, ez? Ere bai, igual lesakarrak inguru honetan bizibideko txapelketa batera antolatu izan duzu, eta hor ere bai, datuak dire bastante onak, ez? Osea, erantzuna jaso duzu ere bai, ez? Bai, egintzen ere, herritarrentzat, herritarrak gozatzeko zerbait bezala, baita ere, turismoa erakartzeko, eta azkenin izan da bertze modu desberdin bat, turismoa honat ekartzeko, ez? Eta ezagutzarazteko ere bai pixko bat. Eta gure ingurua eta lesakako paisaiak eta modu aktiboa batean ezagutzeko aukera ematen duen zerbait, eta azkenin 4 urteko ibilbide honetan, bai ikusi da urterik urte, geroz eta jende gehiago hurbildu dela, jende horrek ere gero
ez dela mendian gelditzen, herrira etortzen dela, herria ezagutzen duela, herrian kontsumitzen duela, ezkenin ekonomia zirkular bat sortzen da hor, eta lasterketa hori ere, lasterketa hortan datutan ikusi dugu, urterik urte, gero eta jende gehiago animatu dela. Hori azken finean atzetikan lana handia egongo da hori antolatzen, eta lana ongi egina, erantzuna baldin bada urtetik urtera, gero eta gehiago etortzen dena, erran nahi du, zerbait ere ongi egiten dula antolakuntzakoak, eta hori, guazen pixkoa sakontzera bizibideko, enduroko jetxiera hori edo zirkuito hori, erran dugu zirkuito bat bezala dela, suposatzen dut, olako ibilbide desberdinak daudela, pentsatu nahi dut ere bai, maila diferentetako ibilbideak direla. Nola dago pixkoat hori banatua? Badakizu nola dago egina? Bai, momentuz badire, bost ibilbide. Horitatik bi izanen ziren cross country edo modalitate horretan, eta bertze hiruek izanen ziren enduro modalitatean. Eta gero, hortaz gainera badire, zazpile itxiera. Eta bai daude zailtasunaren arabera sailkatuak. Koloreka zailtasunaren arabera. Urdinetik beltzera. Urdina erreixa? Gero gorria eta beltza. Egia da, hasiera batean sortu zirenak izan zirela gorriak eta beltzak. Pixko eta biso amateko jendeari bai eskatzen zutela pixko bat prestakuntza fisiko bat edo. Ez denak teknikoki zaila zirelako, mio batzuk igual zailago teknikoki, bertza batzuk igual luzeago, edo ja hemen lesakan gaude eta hasiera beti da malda, orduan abixatzen, pixko prestakuntza beharko zutela. Hori galdetu barkatu, mozteagatik, baina hori galdetu barnitzun. Ibilbide hauek, idekiak daude edozein etortzen dela, edozein egunetan horrelako ibilbide bat probatzera edo egitera? Bai, daude mendian, irekiak edozeinontzat, kanpokontzat, herritarrantzat, eta hori, hasiera batean, ziren pixko bat prestakuntza bat behar zuten ibilbideak, baten bat ere urdina sartu da hor, eta helburua da, geroz eta ibilbide gehiago sortzia, publiko zabalago batentzat, ez? Batzuk zailtxigoak izanen direnak, luzeagoak, eta bertza batzuk errexaguk hasi berri batentzat, edo ere bai, eta denantzat da, irekia dago, eta jendeago. Gero ere bai, aipatuko dugu, informazioa guztia, suposatzen dut bizibidek bere web orrialde bat izango duela, eta gero aparte, igual Lesakako udaletxean edo turismo bulegoan, suposatu nahi dut, egongo dela informazio hori bilatzeko. Ikusi dut ere bai, baduzuela edo bizibidek badula zerbitzu bat edo lako, bineta, ez zakititza egokia den bineta, baino etiketa berezi batzuk, ez? Etiketa berezi horrek zertan datza du, zertan laguntzen aldu norbait ere etortzen bali bada biziketan ibiltzea horrelako etapa bat egitera? Lehen aipatu bezala, bizibide sortu zen kirola sustatzeko, hortaz gainere turismoa sustatzeko, eta jendea bakarrik mendian ez gelditzeko, herrian kontsumitzeko, eta hortako sortu zen bizibide sarea. Bizibide sarean sartu dire nahi zuten establezimenduak, ez? Eta sartu nahi izan duten establezimenduei jarri zaie bizibide zigilua. Orduan, zure eta mantzara herritik ikusiko duzu, establezimendu haunitze badutela pegatina moduko bat bizibide zigiluarekin. Horrek erran nahi du, bertan kontsumitzen aldutela bizibidera etortzen direnek, eta doainik ateitzen zaizkiela gauza batzuk. Udaletik eskaintzen dire zerbitzu batzuk doakoa direnak eta bertze batzuk ordainpekoak edo direnak, direla aldagelak eta dutxa, bizikleta gordailu bat, garbitzeko bizikleta hori doainik izan entzela, konpontzeko, badire zerbitzu desberdinak, eta ordainpekoak direnak, kontsumitzen badituzu, bono bat ematen zaizu, eta bono horrekin, jota altzara establezimenduetara, zigilo duten establezimenduetara, eta doainik ateitza altzaizu, kontsumizio bat, edo orduan horrekin sortu nahi da. Hori da, gustatzen zait, herritarrek zerbait sortutakoa dela, eta gero ere bai, bertako
establezimentuekin ere hartu eman hori dagola eta laguntza, ez, elkarren arteko laguntza bat. Pues, informazioa agitzona eman didazu, egia erran duzu, daudela kolorez banatua etapa bakoit, bueno, etapa baino gehiago, olako ibilbide bat edo bajadak, probatuko dut, erran didazu bide urdina errexena dena, así que ni momentu honetan jarriko naiz, aldatuta nago, baina jarriko naiz, prestatuko naiz, Aiatuko zara beltzera ere bai. Ez dut uste, baina nik uste dut bide urdina probatuko dutela eta ikusiko dut, eta ikusten balen bagara, pues errango dizut, zer moduz gelditu zaite edo zer moduz iruditu zaiten bidea, así que itxaso, eskerrik asko informazio guztiangatik, ez dakit, zerbait ere nahiko zenuke bukaeran aipatu, zerbait ere antzi balen antzi edo zerbait ere ez dakit, aipatu nahiko balen bazenun, oneri buruz, así que uzten dizu zuri azkeneko hitza errateko. Bai, pixkot erran duguna eta jendia animatzea etortzera, bai, hemen ingurukuk herrikuk eta kanpotikan ere animatzea, dugula hemen ingurumen eta paisaia ezin hobi horrelako zerbaitetaz gozatzeko, eta bueno, jake hori dugun, etortzea eta animatzea hortara. Aitzongi, pues hor utziko dugu deialdea, idekia dago denantzako, edozein informazio nahiko balute, Lesakako web orrialdean suposatze dut aukera izango dutela ere bai horreri buruz, edo bertzeraz bizibideen web orrialdea zein den? Bizibide badugu bere web orrialdea, izan zela bizibide.eus, eta hor eguneratzen dugu ibilbide guztiak nola dauden, zuaitzen bateroria balima dagoera abisatzen dugu, ertik deskargatzea aldire trakak ere ibilbide bakoitzarena, eta hitz eguneratu dago, eta gero hortaz gainere badugu sare sozialetan bizibide Lesaka, eta horre joaten gara informazioa goitzen, eta... Hortxe utziko dugu, zabaldu dugu, guain falta dena da jendia etortzea, nik probatuko dut, eta ikusiko dugu, bultzatzu duten jende guztia etortzera, eta, pues eso, eskerrik asko, eta ikusiko gara. Bai. Aitzongi. I'm gonna take whatever is mine.
Eskerrik asko nerekin elkartzeagatik hemen. Bueno, ikusten diazunen bezala, bizikleta nerekin dut hemen eskutan. Oraintxe bertan heldu naiz Bidasoako bide berdetikan, hasi naiz Behobiatikan, Lesakako bidean. Eta momentu honetan, non aurkitzen gara edo zer dugu justo hemen dugun bide hau? Bueno, ikusi izanen duzu, ez? Iparraldetik hasi duzu bidea, Gipuzkoako zatia ere pasatu zu, eta Endarlazan ja, Nafarroan sartu zara. Eta, bueno, Nafarroatik pasatzen den momentuz bide berdea egina egon lekutan, bost udalerritik pasatuko zara, Lesakako tramotik pasazara, urrengoa igantzi izanen da, hori ja urrengo etaparako utziko duzu, eta Zunbila eta Donezte bera iritsiko zara. Hori da, erranduten bezala, guaintxe momentu honetan, Lesakan gaude, zu Lesakarra zara, pentsatzen dut, bide berdea zuk pertsonalki lotura bat izango duzula, ez? Bide berdeakin, ibili izan zara Gaztetan, Aurtan, bide berdean, bizikletakin, oinez, korrika, edo zer gauza, ez? Bai, beti, hemengo biztanlentzat beti izan da gure paisaian zati bat, ez? Eta ni oroitzen naiz gazte-gaztetan lurraren egunera eta hola berara, laguna gelditzen niola motxila hartu, eta bide berdetik oinez joateko beraraino, eguna pasatu eta buelta, ez? Eta beti izan da komunikazio modu bat eta ibilbide bat biztanleria guzintzat garai difentetan modu ezberdinetan, baina nik uste Bidasoaren ibai ondotik beti, gainera, badakigu gure ingurua dena menditsua da, eta hemendik ateratzen zaren aldi guztietan malda goitu behar duzu ez, orduan aukera bakarrenetarikoa da malda ez zigotzeko ere, eta ibai bazterretik mugitzeko gure eskualdean, eta gaur ere horrela da, estrategikoki gure eskualdearentzat hitz garrantzitsua da, bai turismo aldetik, negozio solastuko dugu ere bai, kanpotik onat iristen delako jendia, ibilbide hau egitera eta gure eskualdea ezagutzera, nio baita eta batez ere hemen bertako bizilagunentzat, eta batzutan uste dugu kanpokentzat egiten dela proiektuak, baina kontutan hartu behar da, hemengo bizilagunak egunero, eta zuk guruztu izanen dituzu orain bidetik, bide berdea ibiltzen dutela, aisialdirako, pasitzeko, kirola egiteko, lasterka, bizikleta, eta erabilera honitz ditu gure bide berdeak. Solastuko dugu, izango dugu denbora solasteko horreri buruz ere bai. Guazen pixkoa denboran atzera egitera, ez? Bide berdea, nik uste, ni beratarra naiz badakizu, eta beti erranda trenbidea, ez? Ni hola izautu dut, manuile trenbidetik bizikletan ibiltzera, zergatik anerranda trenbidea, nondik heldu da hori horrela deitzeko modua? Trenbide izan zelako, ez? Eta jendea horrekin gelditu da burutan, eta garrantzitsua eskualdeantzat garapenerako, ez? Bere garaian, egin zen Lesakan mehatzak zeuden, eta hemengo Endarlazara jaisten zen material guzti hori, eta hortikan Iruneko mehatzetara eramateko egin zen lehenengo zati hori. Eta gero, urteak aurrera egin bezala, luzatzen joan zen trenbide hori, eta Elizondoraino luzatu zen ja bizilagunak eta pertsonek erabiltzeko. Ez hainbertzen mehatza, tren mehatza ibiltzeko, baizik eta jendeantzat. Eta orduan bilakatu zen, ia 60 urtez egon zen martxan, 1956an egin zuen azken bidaia, eta urte pila badira, eta horrek markatu zuen, gure atatxik, eta nire atatxi hemen bere hauekoa zen, etxe honetan bizi zen, eta hemen zegoen tren geltokia. Eta, beraiek eta hemengo bizilagun guzei haunitz markatu ziren horrek, ez? Azkenean, orain ere pentsatu ze polita izango zen hemendikan tren bat hartu eta, ez? Gainera fijatu naiz, barkatu moztea, etorri naizenean beratika, justo hemen, erran bezala, paretan badago tren baten mural bat margotua, hori norbaitek, bakizun horrek margotu dut? Bai, ustut, hemengo oiak, bai. Eta gero Zunbilan ere badago bertze bat, eta... Fijatuko naiz pasatzen naizen egunean. Pixka, memori historiko hori ere kartzen da. Batez ere ikustia hasiera batean ogibide bezala edo lan bezala sortutako zerbait zen, eta gero gehiago biztanleria mugitzeko, eta gero mantentzea gaur egun izautzen duguna, ez, bide berdea, eta erran dugun bezala, ez, korrika, bizikletan oinez pasitzeko, aipatu dugu elkarrizketa egon du naiz berako alkateakin, eta komentatu dugu ere,
bide berdeari ere, batez ere bera inguruan, ez dakit hemen Lesakan ala den, izen bat jartzen zitzaiola, gaztelera zerraten da, ruta del kolesterol. Orduan ikusten da, oinez ibiltzeko eta erabiltzen den baliabide bat dela, eta beraz izen ere jarri zaio. Erramar nitzun, erran dugu, kirola egiten dugula, baino konturatu naiz, etorri naizenean bizikletan ere bai, zati batzutan kotxeekin gurutzatu naizela. Hori, onartua dago, auzotarrentzat ere bai. Hori da, bertze bide berde batzutan ez da horrela, ez? Batzutan errexagoa da, bueno, trazado independiente bada, eta errexa da itxitzea bertze ibilgailuei, eta igual bizikletak eta oinezkoa bakarrik erabilera horretara istea, minio gure bide berdeko realidadea, ez da hori, erran dizuten bezala, hemen auzoak daude, Zalain Zokotik pasatu zara, gero ere antzinago Zunbilan, baserri pila bat daude bide berdearen inguruan, eta horrek erran nahi du elkarbizitza bat ere egon behar dula, batzutan konflikto txiki batzuk ere ekarri ditunak, ez? Igual kanpoko norbaitek ez du lertzen kotxe batekin gurutzatzea, eta azalpen batzuk eman behar dire, eta bueno, gure aldetik beti saiatzen gara zabaltzen mezu hori, ez? Jakin, gure bide berdea konpartitua dela, bizilagunekin, kotxeekin, landetxe bateo badago, igual ere bertako besteroak kotxe zero hurbiltzen aldire, eta gero erabilera difenda lasterka, batzu zaldiz, bertzeak txakurrekin, eta baita gurpildun aulkian ere, bai. Bueno, pues irantzu, eskerrik asko, informazio baliagarria, interesantea ere bai, hemendikan nik ja utziko zaitut, bukatuko dut hemen, bide berri hau, ez dakit zenbat urte izango ditun, bide justo bere hau hotelatik Lesakara zentrura. Eta, bueno, kontatuko dizuta zer moduz, eta eskerrik asko informazio guztiagatik. Ez dakit zerbait ere gehiago aipatu nahiko zenuke, zerbait ere utzi duzuna oroitu zaren azkeneko momentuan komentatzeko. Alde batetik aipatzea, bide berde hau dela, Nafarroan dago bide berde erabiliena. Badaude pare bat kontadore, bat Donezteben hasieran edo bukaeran, segun handik hasten zaren, hor zubi badago eta hor kontadore bat jarri zuen Nafar gobernuak eta nik datuak eta behiratze ditu eta bertze baia Gipuzkoako hor mugartan. Eta datuak behiratze dituzu eta erabilena da, Bidasoko bide berdea, eta jendeari harritzen dio, eta zenbakia behiratze dituzu eta urtero igotzen da. Gainera, pandemia eta gero, nabari igotzen erabilera, nik uste denak balorean jarri genulako, ez? Natura, nik uste dut arlo guztietan ez bakarrekan bizikletan, baizik eta bertze arlo gehienetan ere bai, azkundea egondu dela kasu horretan. Natura, gure arnasgune badelako ere bide berdea, ez? Azkenin naturaz gozatzeko eta, privilegiatu bagarelako alde horretik, biraz ingurune politan bizi garen. Pues, barkatu moztea, eskerrik asko, horretaz disfrutatzen etorri naiz, eta seguro nago disfrutatuko dutela nire bidai honetan, hasi que berri horrate dizut eskerrik asko irantzu nerekin egoteagatik eta informazio guzti hau emateagatik. Ongi bili eta azken zuberakoa zara, baina nitzetan konturatzen gara ingurukoak ere ez dugula ez dagutzen sobera. Egia da, horrelako informazioa balioagarria da niretzako ere bai, aberasgarria ere bai alde horretan, hasi que eskertze dizut pila bat, hasi que aber ikusten garen bidean barna. Horixe, ongi bili. Eskerrik asko zuri. Venga, jo. Bueno, ikusi duzuten bezala, gaur Lesakan gelditu gara, Lesakan bizibide proiektuari buruz solastu dugu, ikusi dugu zer den bizibide, eta espero dut gustokoa izatea eta disfrutatu ahal izatea, beraz, nik gaur zuetaz despedituko naiz eta ikusiko dugu elkar hurrengo etapan. Eskerrik asko horregoteagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.